Laburtasun daude, udaberria, udazkena eta negua. Udazkenago denez, gaur udazkenari buruz hitz egingo dugu. Udazkena irailaren 21ean, azkena eta abenduaren 21ean bukatzen da. Udazkenean aldaketa ugari izaten dira. Eguraldia, natura, animalei ohitura, gure janzkera eta abar. Orain udazkenaren ezaugarriak aipatuko ditugu. Udazkenean eguraldia aldakora da. Batzuetan bero egiten du eta batzuetan ez. Eguraldia haizetsua, euritsua eta freskoagoa da. Paisaia, udazkenean zuhaitzak eta hostoak hainbat kolore eskaintzen digute. Marroia, laranja, gorrixka eta horia. Zuhaitz batzuek udazkenean hostoak galtzen dituzte, hostoak igorkorrak izaten dio. Adibidez, arraindoa, madariondoa, gaztainondoa, uritza, ontxaurrondoa eta bar. Beste zuhaitzak batzuek berriz ez dituzten hostoak galtzen eta bere mantentzen dira. Zuhaitz horiek zuhaitz hosto iraunkorrak dute izena, adibidez, ezoia eta pinua. Fruituak, bi motatako fruituak daude. Fruitu lehorrak sukoa ez dutenak eta mamitsuak sukoa dutenak. Udazkeneko fruituak lehenengoak intxaurak, urrak, gaztainak eta almendrak dira. Udazkeneko fruitu mamitsuak sagarra, madaria, mahatsa, pikua, mazurtak eta basaranak dira. Garai honetan perrentzikoak ugari ikus dezakegu, hondoak eta gorringoak esaten baterako. Urtaro honetan animalia batzuek beraien ohiturak aldatzen dituzte. Emazkin batzuk leku epeletara joaten dira. Beste batzuk filtroak jasotzen dituzte neguan, beraien gordelekuetan igarotzeko. Hartzak adibidez ziberratzen dute, hau da negu osoa lotan ematen dute. Garai honetan gure janzkera aldatzen da. Muy bien. Bai lurjantziak eta txanklak hurrengo udarako gorde behar ditu. Katarrorik esarrapatzeko jertzea berokia zira, botak eta prakak luzea jertzi behar ditu. Guri udazkena gustatzen zaigu hostoekin jolasten dugulako.